iparraldean zai daukagu Sarako Joanes berri emalea. Zer berri, Joanes? Kaixo, senpereko aintziratik ari natzaizue. Seaskaren 50. urte eugena ari gara ospatzen. Egitaragoan lehen aldiz, Pontx pailazoak bere ikusgarria eskainiko du. Hemen dugu gurekin. Kaixo, Pontx! Zer moduz, tximeletak dituzu sabelean? Bai, ez dizut ukatuko. Urduritasuna eta ardura sentitzen ditut, baina baita plazer handia ere. Euskaraz auzolanean eta alai mundu berri bat egiten ari baikara. Hori, ongi pasa, mas pasa. Eta gora Euskal Herria. Bihotza, burua, eskua, biba Siberua! Biba! Aupa! Ondorengo abestearekin bagoaz, lagunok! Ala bazan, ez bazan. Zardadila kalabazan! Eta atera dadila gure herriko plazan, irribantzan.